Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Goierriko eskolako Katjalin Beitiarekin hitz egingo dugu. Eta ondoren, Iruñerriko mankomunitateko bakarnea Txukarro etorriko da platora. Dena den, lehenago, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1909 urteko ekainaren 11an, Carmen Polo, Francisco Francoren emaztea izango zena jaio zen. Gainera, ekainaren 11an ere, baina 1959an Hugh Laurie aktore, idazle eta komiko ingelesa jaio zen. Bestalde, 3 urte beranduago, 1962an, Ameriketako Estatu Batuetan, Frank Morris, John Anglin eta Clarence Anglin Alcatrazeko kartzelatik ihes egitea lortuko zuten bakarrak bilakatu ziren. Eta azkenik, gaurko egunez ere, baina 1970 urtean, Alexander Kerensky hil zen, politikari, sozialdemokrata, abokatu eta errusiar iraultzaile nagusietako bat. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarroak 71 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo aintzineko egunean baino 12 gehiago Antsoain, Txantrea eta Falla Sarriguren Arrotxapea eta Azkoienen atzeman dira kasu gehienak. Nafarroak 22.600.000 euro jasoko ditu estatutik datozen 3 urtetan mugikortasun iraunkorreko proiektuetarako. Abeltzaintzak 70.000 euro jarriko ditu animaliak gaixotasunengatik hiltzeagatik laguntza jasotzeko 2021ean. 14 personak amaitu dute ekintzailetzako eta landa merkataritzaren dinamizazioko teknikarientzako prestakuntza programaren 2. fasea. Martxan dabil berriro duela 30 urte udaletxearen fatxada zahar berritu zen haren aurrealdean zegoen 1827ko erloju monumentala. Runa parkean 50 atrakzioko feria lekua izanen da ekainaren 18tik uztailaren 3 arte. Nafarroko administrazio auzitegiak ebatzi duenez Navarra Sumaren udal gobernuak Iruñako euskeraren ordenantza urratu zuen pasaden urteko San Ferminetan gaztelanian lehenesteagatik udaletxeko balkoian eskegitako zapigorri erraldoi batean. Landa eremuetan turismoaren kudeaketarako eredua lantzen hasi da baztanen jasangarritasunean eta lankidetzan oinarriturik. Zirika zirkusen berrera bizi izenburupeko antzerki eta zirku emanaldia larunbatean eguerdiko 12an Mendillorriko Zibiboxan. Asteazkenean arratsaldeko 6etan Iturramako Zibiboxan Jaione Urtasun ipuin kontalariak pontxarekin ipuin anitzak emanaldia eskainiko du 4 urtetik gorako umeentzako. Asteburuko agenda errepasatzera pasatuko gara. Gaur, gazteendako oialen estanpazio tailerra berrerabiltzeko materialekin eginen dute Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 6:30. Gaur ere, baina arratsaldeko 7etan eta geltokin, nahiak nairen kontzertua egonen da. Sarreren prezioa 5 eurokoa izanen da eta 2 garagardo sartuko dira. Eta ordu berean, Alazne Untxalok eta Maian Etxuperenak gure aldetara disko aurkezpena eta bertso saioa eskainiko dute Barainaingo Kulturplazan. Bihar bestalde, Zirika zirkusen berrera bizi ikuskizunaz gozatzeko aukera izanen da goizeko 12etan Mendillorriko Zibiboxean. Eta bihar arratsaldean, 8etan hasita, Kalakan eta San Andres koralak kontzertua eskainiko dute Atarrabiako Kulturetxean. Ondoren, igandean beste 2 kontzertu eskainiko dituzte, bata 5:30 eta 8etan bestea. Eta azkenik, igandean, Txantreako Euskaldunon biltokitik, auritzera txangoa eginen dute, frankismoaren aztarnen atzetik, eta goizeko 8etan abiatuko dira. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera joango gara orain. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Legebiltzarrak uko egin dio eskolei Jimenok defendatzen duen lanaldi jarraitua ezartzeari. Argazkian aldiz, Olabek eta Muezek immunitatea dutela nabarmentzen du. Gai aldatuz, Barrakak ekainaren 18an Runara itzuliko direla jakinarazten du eta 30 herrik ere eskatu dituztela. Gainera, Maiak San Fermin txikiton zezenketak egiteko aukera aztertzen duela ere aipatzen du azal honek. Horretaz gain,
Selektibitatean 88,38% gainditu duela jasotzen du, eta 56 suspentso bakarrik izan direla. Futbolean, Osasunak lehen egunean 1205 bazkide lortu dituela azpimarratzen du, gehienak online. Eta bestalde, selekzioa gaur Erroman hasiko den Eurokopara joango dela ere jasotzen du, Jansenekin txertatuta. Bestalde, Tenerifeko neskatila baten gorpua itsasoan aurkitu dutela nabarmentzen du Notiziasek. Eta azkenik, azken urtean erregaien prezioa 23% igo dela jakinarazten du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, autoen kontzesiodunen sektoreak Nafarroan beste renove plan bat eskatu duela da. Argazkian, bizikleta konpontzeko grina erakusten du. Horretaz gain, Nafarroako ikasleen 88,18%k selektibitatea gainditu duela jakinarazten du. Gainera, aitak bahitutako neskatila baten gorpua azaldu dela ere jasotzen du azalean. Eta, amaitzeko, Espainia gaur Naierara txertatuko dela iragartzen du. Gararen azala aztertzera pasako gara. Presoak etxera itzultzea sareren helburu berria eta egingarria dela dio titularrak. Argazkian, Basaurin eraso homofoboa salatzeko bildutako jendetza ageri da. Bestalde, Nafarroan ez dela 60 urtetik gorakoen kasurik erregistratu jakinarazten du, eta adinaren arazoaren aurrean zainketen erronka plazaratzen du. Horretaz gain, Txillidalekuk Antoni Tapiesen lanari ateak zabaldu dizkiola nabarmentzen du Garak. Eta amaitzeko, emakumea eta kirola erreferenterik gabeko iraganetik ikusgarritasunera pasatzen ari dela azpimarratzen du gaurko azalean. Berria ikusten jarrai dezagun. Albiste nagusiak homofobiari egindako erantzun bateratuan nabarmentzen du. Gai aldatuz, adituek klima aldaketari eta biodibertsitate galerari batera aurre egiteko deia egin dutela jasotzen du egunkari honek. Eta bestalde, sarek presoak etxeratzeko dinamika bat hasi duela ere jakinarazten du. Horretaz gain, Aernova 2 funtsekin elkartuta ITP Aero erosten ahaleginduko dela aipatzen du. Eta amaitzeko, garraiolari bat iragan astelenean Orozkon zamarekin istripua izan ondotik zendu dela jakinarazten du. Euskal Herria irratia ikusten bukatuko dugu. Albiste nagusia, administrazioan euskaraz taldeak txibiteri atzerriko hizkuntzak euskararen gainetik jartzea leporatu diola da. Bestalde, euskararen irakaskuntzarako baliabide zentroak bere web orrian sormen digitalerako materiala batu duela jakinarazten du. Eta azkenik, Runa parkea ekainaren 18tik uztailaren 3 arte 50 atrakzioko ferialekua izanen dela iragartzen du. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren iragarpenak ikusten jarraituko dugu. Gaur giro eguzkitsuaz gozal izango dugu. Hala ere, Kantauri isurialdean behe-hodeiak agertuko dira, bereziki goizean eta egunaren amaieran. Arratsaldean ezegonkortasuna apur bat handituko da. Bero-hodeiak garatuko dira barnealdean eta baliteke trumoiak lehertzea, bereziki hegoaldean, Nafarroa ekialdean eta Piriniotan. Ipar ukituko haize leuna ibiliko da goizean eta arratsaldean apur bat arratuko da. Temperaturan ez dugu aldaketa handirik espero behar. Bihar, larunbata, hodei hondarrekin hasiko dugu, baina argitzera egingo du. Kostaldetik gertu, goizean goiz, behe-hodeiak agertuko dira, baina apurka-apurka gutxitu eta eguzki giroaz gozal izango dugu. Arratsaldean, bero-hodei bakan batzuk garatuko dira, baina trumoiak lehertzeko probabilitatea nahiko txikia izango da. Ekialdeko eta ipar-ekialdeko haizea ibiliko da, indar gutxirekin. Temperaturak gora egingo du eta balio altuenek 25 graduak gaindituko dituzte. Eta igandean bero egingo du. Haizeak hego ukitua hartuko du eta temperatura 30 gradutik igoko da. Giro eguzkitsuaz gozal izango dugu, zeru urdinean eguzkia jaun eta jabe izango baita. Arratsaldean egunean zehar pilatu joango den beroaren ondorioz, trumoi-hodeiak garatuko dira eta zaparrada trumoitsuak bota ditzake, bereziki mendebaldean eta Nafarroa hegoaldean. Gaueko temperaturak ere gora egingo du apur bat. Kaixo, Katalin, zer moduz?
Kaixo, egunon, ni oso ondo hemen Goier eskolan, lanean. Lantalan zabiltzate ala ja azken txampan. Baina, azkan txampan, behira, guantxe bastan dauzket ikasle pare bat, azterketako, marrazketako azterketa egiten, eta hor nau, zaintza egiten, eta zuekin batera. Bai. Bueno, orduan, ja ez zen gehiagin luzatzen, ez bada. Ez, bueno, baduke beste lankide bat hemen, apoio ematen, eta bai. Bueno, eta zuek Goierri eskolan, ez, proiektu interesgarri bat egin duzue, Senegalera bideratuta, nola baitez? Eta bizi pixkat zer den egin duzuena. Bueno, eskolan proiektu interesante asko egin ditugu ez, baina, bueno, hau da berezitako bat. Aurreko 19 ikasturtean, etorretzaigun Klesentza ONG-a eskolara, beraien proiektu bat esplikatuz nola zerkien, Kele herrian mutiko bat, zeltasuna zeuskela, oinez ziltzeko eta bere ikastetxeak juteko. Eta zeukela hola biziketa pixka ja zarkituta, biziketa edo ibilgailu bat izango dugu, ez? Zan hola karro estilo bat. Pixka zarkituta eta, algen, pixka diseina, hobetu eta beretzako produktu ibilgailu berri bat sortu. Eta hori izan zen, 19 ikasturtean, eta, erronka hori hartu genuen gustora eta abitu ginen. Hor, gertu zana, pandemiak agarro zigula erdian. Eta, lehenengo hasi ginen diseinoko ikasleak. Hemen ziklo desberdin dauzkeu, eta hasi ginen diseinoko ikasleekin ibilgailu hori pixkat diseinatzen. Zer zerken mutiko, ze tamaino zeuzken, azken espezifikazio kondizio batzuk aztertu eta ikasleak hasi ziren diseinu egiten. Eta, pandemiak nola jabau zigun, ikasle zeitu zuen etxetio. Altzuen hobena, etxetio pixka pentsatu, zera bat abezten. Hori lehenengo atala. Eta gero, aurten, 21 bat ikasurtean, ikasle guztioetatik, diseinoko ikasle guztioetatik, arduradun talde bat sortu zen, eta ilusion diseinuari eize. Baina, guain sartu ziren galdaragintzako ikasleak, erdimeiako galdaragintzako ikasleak, eta baita administraitza da finantzako ikasleak, baina goi mailakoak, bai? Eta, administra finantzako ikasleak zein zuten, pixkat produktu hori sortzeko, behar dan dirua, marketinga, eta hori danak kudeak eta guzti hori bultzatu zuen eta landu zuten. Diseinoko gehuntzien baita talde hori apoio ematen, azkenen plano guztik eta behar dan materialak eta horiek kudeatzen, eta galdaragintzako ikasleek, urtarria bukaera, bere irakaslea jefe duela, peio etxezaketan, eman martzea txalo bere bat, beste batzui bai, baina bereziki, galdaragintzako ikasle horiekin, danak taldean, danak batera, egin duelako lana. Diseinu hori, gauza gara idea eta plano bekitzea, baina beste badeia montajea egitea, burutzea, soldatzea hori, eta gara, zain nahi ikasleekin nahi diela. Ez da, bigarren mailako izan, ikasle dira eta azkenen, eta oso lan politien dute, eta gero bukatzen juteko, biziketa hori da, eskuz mugitzen da, bai? Eskuz mugitzen da biziketa bada, aurreko errodak dauke trakzio guzti, eta eskuz mugitzen da, eta dauke baita bateri bat. Zuk bateri osune, laguntzea izu. Eta galdaragintzako ikasleak ondie, eta gero elektriko aldetio, irakasle batzuk apoio eman duen, eta, karo, zuk ezunen galdaragintzako konjuntua ez da izango ikusten zuen, soldadura ikusten da, tubo ikusten dire, txua dituzia da, hola. Eta gero, azken ezartu da txapara pintarako irakaslea baita, hori dana ondo txukun pintao, dana egokitu, eta, izan da, erronka boroia, botoloa, ondia, baina, ikasleak egon dira guztiz entxukauta, motibauta, eta, bete, ikasle batzuk gehiago, bezatzuk gutxigo, baina, azkenen bazekien, hori norabaitea doala, norbaitentzako dela, norbaitea ona etxeko dela, eta hori bazeuden nola pixkat gogoki guztia. Eta emaitzarekin pozik gelditu zarete guztiak? Ni oso guztua gelditu naiz. Egiana, nien naizela egon hasieran izartzen nintzen oso aktibo, eta gero, beste irakasle batzuk toko zaide, hor egotea, ez? Eta nik hain bukaera aldea gero sartu naizela, ni oso guztua atzo gain entrega zeukien, eta ibili nintzen, ez no, hau netzako nahi dut, ez da, erosi beharko balmano, nik erosiko nuke, ez da, igual, txapuzo badatea, ez. Horregatik, ez dizut, azkan txampan ibili den irakasle talde hori, eta batez epegi etxezaketa, txapelak entzeko lana indola, bere ikasle taldeke, bai. Aipatu duzu bezala ez, atzo horretzen duten entrega ekitaldi hori, eta nolakoa izan zen? Kasualez, ni enintzen egon, baina bakit hemen lankideoak dauket, eta behar izan ditzen, beha etxalde egon ez dakilak, sentitze, baina atzokoa ez dauken informazioik. Atzo izan zen, eta
kasualez beste konpromiso batzuk genezken, eta ez genuen aukerek. Urrengo baten, dakigunen kontauko du. Dena den ziuri, Senegal lan egiten duen gobernuz kanpoko erakunde hau ere oso pozik geldituko zela, ez, emaitzarekin, eta zuek egindako lan horrekin. Bueno, egia da, Kelesentza ONG-a beti ondala eskuzabali, beti prez laguntzeko, eiteko, eta, bueno, ez geha, nik azkan txampan egoin ez dut konsiditu, baina bai, bide guztien, bera ekonomian bidera guztietan beti guztua, beti positiboki, beti indarrakin, gokin, eta egizan jente horrekin lan egitea plazera da, beti ondo eta beti laguntzeko, eta beti onena emateko edo onena ateatzeko indarrakin. Eta adibidez, egon zarete harremanetan bizikleta hauez bideratuta doan mutil horrekin, izan duzuen nolabaiteko kontakturik? Nik zuzenen ez da duki, badakite guk dukidu kontaktu ONG-arekin, da ONG-ak dukidu hango taldekin. Beti ere komunikazio zuzena ez da egon. Egon da beti ONG-a eta ONG-akik eskelea. Txe, hemen betu, lankide hauk eta entzun dit, da honek ni baino gideak. Eta horrena, guapo, ikasle pai, batu, honek esan dit, ikaslek, baina behatu mutilekin. Batu, esan dit, nik enezenekin zantio hori. Beira, ikustezu, nola inbeste pertsona gaztan partean, bai, eta esan dit, administraitzako ikaslek, pixkate horrek eukiduela klasea, bai, abino. Eta etorkizunera begira, aurreikusten dituze halako proiektu gehiago, elkarlanean egindako proiektu gehiago? Nik uste, baietz, badakizu guain, etasi kontzeptu horrekin, erronkak eskolatan modan dauden kudeak eta gestio mota honekin, beti ondi pixkat, eta baldin badatuz gehiago nik uste interesante dela. Askotan irakasleko zenga, erronka berri pentsatzen, ideatzen, eta bertan dauzku, kalen dauzkeu, eta interesante dira. Gertatzen da, ez dala papelen gelditzen. Ja dala, erronka, ez dala benetakoa, eta horrein daukala bere pixua eta bere entidadea. Baina bai, eskuk irikita, ekortzen dien erronkei, bideragarri baldin badie, guztu aletzeko. Eta ikasleentzat ere motivazio ekstra bat, ez? Izango da alako proiektuetan parte hartu alizatzen. Bai, papelak beti dan aguantatzen du, eta baldin bada nota jarri behar dan zerbait, egia dan zerbait, norbaitek erabili behar duna, norbaitek diskuta behar duna, kalea ateako dena, ezin du, hemen ez da, irakasle nota jarriko ditela horrek, bezik ere erabilingo da, pixua hartzen du eta ikaslek motibatzen dira. Azkenan ez da ikasteko beste modu praktikoago bat eta erabilgarriago bat. Bai, nik uste baietz. Daukena da, ikasle sartzen direnak, implikazio maila hori, espaldime implikatzen irakasleen gainen lortzenako pixua eta hor, ekilibre hori bio behar dugu, ez? Bueno, horretan zabikote, ez? Zenbat eta gehiago egin, ekilibrioa erresago lortuko da. Bai, hori gauza guzti bezala. Zenbat eta gehiago entrena, zenbat eta gehiago ibili, irakasleke gehiago ikasten dugu, ikasleke gehiago, eta, politia, funtzionamentu hona. Bueno, eta gero ez bizikleta hau bihar bidaliko dute okerez banago Senegalera, orduan ere, imaginatzen dut ez, gero jasoko duzuela nolabaiteko erantzuna edo feedbacka mutilonena. Bizikleta ja preparatu du eta mantenketako kitak eta danak jarri dizki, orduan nikula ez da dut, ale iriztenan ibialduko dizkibutela argazkik eta ikaslaik orduan ja motivazio, urrengo dozernako ere motivazio behikuko dela eta bai, harremanan nik uste sortu da eta mantenduko dela. Eta ondo etorriko zaigula, edozein proiektu berritako. Orduan hori esperoan, ez? Iristen zaion eta zer dion eta nola erabiltzen duen berak. Bai, nik uste dano deseatzen gaudela ikustea bea, bizikleta ibilgailu horren gainen, ikusteko, eindan hori, bere gustukoa, bere, askotan, idea batekin zoaz, baina beak nola intentzio berak egin da, eta beak ondo enkajatzen den, eta dana ondo dihon. Nera distantzian zailagoa da, ez? Hemen egongo balitz, probat, okera egongo zen, baina... Bai, galdetu da baita distantzik, zabalerok, ze da negokina, espezifikazio guztik zei hau da galdetzen, eta etien doa zeinen, baina hau bestea, baina, oain ikusi behar da, oida, norbera, zerbait erostea dihonen, bai, olako nahi dut, hartzezut ez dut, baina hemen eta han, baina, bai, lehenengo pausa. Ezakitea ez bukatzeko, zer azpimarratuko zenukeen, ez? Esperientzia guzti honetatik edo proiektu honetatik. Alde batetio, nik ONG-a hurbiltzea bildurri gabe gure gana, hori azpimarratzeko da, nik uste, azkenen gu hemen gaude eta beti irikita gaude eta
bildurrek entza, esatea, etorri india eta eskaintza, etortzeko eskaintza hori nik hori azpimarratzen dut. Gero, irakasle taldearen implikazioa, baita, eta gero ikasle, nola motibau dien, ikasle diferentek egon die, eta batzuk nola egon dien, hain motibau eta hain entxufauta, zenbat gauza lortu dituzten, enpresa realen ere igual ez dituzten lortuko soltau die eta jundie, eta keston lan egin duela, eta ikasle txalobera baita, egin duela ikasketa oso potentea egin duela, bizitza realak egotuta, bai. Bueno, orduan hori oso esperientzia positiboa ez, azken finean. Bai, gustora. Beti dauke lana dauke, edozein erronka dauke lana, eta reala baldin badago hain jo gehiago, esperientzia positiboa eta gustokoa bai. Bueno, mila esker, Katalin kontatzen proiektu politonen inguruan. Suertea edo aukera baldin bako segun ematen zueko lako zehaiteko, nik animauko nizuek egitea, eta beti erronka heldu eta alik eta hoberen namata. Bai. Bai, mila esker, Katalin. Bueno, Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Atarrabian, udarako jarduera desberdinak antolatu dituzte. 2008 eta 2009 urteetan jaiotakoentzat gazte udabizi antolatu dute. Abuztuaren 3-tik 31 astearte eta ostegunetan izanen da, goizeko 11-etatik ordu batetara. Ur Olimpiadak, Arbailuneko arroiera ateraldia, Ipika, Ginkana, Hendaiako hondartzara irteera, Txirrindula irteera, Rokopolisera, kaiaka jokuak eta bestelakoak eginen dituzte. Izen emateko epea zabalik da ekainaren 18 arte 012 telefonoaren bidez, eta erroldatuentzat 45 euroko prezioa izanen du eta 90 eurokoa besteentzat. Gainera, 2001, 2, 3 eta 4 urteetan jaiotakoentzat Gazte Bizi Plus Uda antolatu dute. Abuztuaren 4-tik 31 asteazkenero elkartuko dira, 11-etatik ordu batetara, eta jokuak, irteerak, kaiaka eta bestelakoak eginen dituzte. Izen emateko epea ekainaren 15 arte egonen da zabalik, eta erroldatuek 30 euro eta besteek 60 ordaindu beharko dituzte. Eta 12 eta 30 urte bitartekoentzat, gazteria arloak uda ekintzak antolatu ditu. Besteak beste, irteerak eginen dituzte Akuapolisera, Portaventurara eta Irunberriko arroiera. Gainera, skate tailerra, ibilbideak eta bestelakoak ere egongo dira. Jarduera bakoitzak izen emateko epe desberdin bat du, baita prezioa ere. Hortaz, egokiena udalaren webgunean kontsultatzea izanen da. Eta gai aldatuz, Atarrabia parean Arga eta Ultzama ibaiak garbitzeko auzolana egingo dute bihar goizeko 10etan. San Andres Errotan eta Martiketzubian elkartuko dira. Arga eta Ultzama ibaien ertzetan zehar ibilaldi bat egiteko eta hondakinetatik ahalik eta azalera handiena ateratzen saiatzeko. Informazioa eta izen emateak online egin daitezke. Eta Atarrabiarekin amaitzeko, ibilgailuak kale nagusira sartzeko kontrol sistema berria ezarriko dute. Kale nagusiak norabide bakarra izango du. Datozen egunetan abiaraziko da kale nagusian ibilgailu motordunen sarbidea kontrolatzeko sistema. Azken 2 udal buletinetan jakinarazi den bezala. Helburu nagusia, pertsonak bizileku eremu gisa hartzen den kale batera sartzea erraztea eta bermatzea da. Era berean, autoen, furgoneten eta abarren pilaketa saihestea eta horien sarrera arautzea bilatzen da. Horretarako, kontrola ezarri behar zaie sar daitezkeen ibilgailu motordunei, zer ordutegitan eta zenbat denboraz. Honi buruzko informazio eta detaile guztiak udalaren weburrian kontsultatu daitezke. Zizur nagusian, Patxi Morentin gizarte eta kirolgune berria inauguratu zuten. Ekitaldia Zizur nagusiko Ardoia auzoan zegoen kirol modulu berrian hasi zen, futbol zelaiak zeuden tokian. Egun pertsona inguru bildu ziren eta osasun neurri guztiak bete behar izan zituzten. Izena ez da kasualitatea, Patxi Morentin 2020an zendua espazio honen hasierako bultzatzailetako bat izan baitzen, Zizur eta Nafarroako Foru Komunitatean kirolari nabarmena izateaz gain. Horren bestez, 2016an zilarrezko domina jaso zuen kirol merezimenduan. Patxi Morentinen familia ekitaldian izan zen eta alargunak eskerrak eman zizkion udalari Patxi omentzeagatik.
Guneak atletismorako modulua, taberna, erabilera anitzeko aretoak eta modulua egiteko zein kanpoko futbol partidak ikusteko balio duen armaia estalia izango ditu. Eta Zizur Nagusiko udalak 3,3 milioi euroko inbertsioa egin du osorik. Eta bestalde, Zizur Nagusiko udako kirol instalazioen ordutegiak udalaren webgunean jarri dituzte herritarrek eskura izan ditzaten. Eta Iruñean, Enrique Maia Iruñeko alkateak parte hartu zuen eguzkia jarraitzen duten erlojuak jardunaldian, Iruñeko udalaren, Nafarroako Unibertsitate Publikoaren eta Iruñeko Planetarioaren arteko lankidetza proiektu askotarikoan. Orain dela 5 urte, Planetarioak udaletxeko erloju zaharra hartu zuen. Mekanismoa 1827an hasi zen denbora neurtzen eta 1981an fatxadaren errematean modernagoa zen beste batek ordezkatu zuen, zehaztasun handiagoa ziurtatzeko. Urte horretan, Rafael Vila Rodríguez arkitektoak berez fatxada osoa zaharberritzeari ekin zion. Orain, 30 urte betetzen dituen hiriko elementu ikoniko baten inguruan egindako jarduketari. Udaleko erlojua berriz ere martxan dabil. Adrian Klaber Albak, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Industria Teknologietako Ingeniaritzako ikasleak erlojua zaharberritzea eta martxan jartzea proposatu zuen bere gradu amaierako lanean. Berrabiaraztea kontrapisuen bidez funtzionatzen zuen burdinazko eta letoizko engranaje sistema bat, non gurpil orzunak eta pinoiak arrabolekin engranatzen diren orratza murgitzeko. Klaberrek bere gradu amaierako lana zuzendu zuen Jokin Aginaga irakaslearekin batera eta Nupeko esperientziaren ikasgelako voluntarioen laguntzarekin hura posible egin zuten. Jendeak, oro har, eta ikasle bizitek aukera izanen dute, hemendik aurrera, dorreko erloju monumental delakoen ale horren funtzionamendu sistema ikusteko planetarioan. Erloju hori, beste guztiak bezala, tamaina gorabehera, giza denbora neurtzeko tresna da, kontzeptualki eguzki zikloari lotuta jaio zen arren. Kasu honetan, erlojuak hiri oso baten denbora neurtu zuen 170 urtez eta hamarkadatan zehar Sanferminei hasiera ematen zion mekanismoa izan zen. 19. mendean egindako udaletxeko erlojua 2016an planetariora eraman zuten ikusgai zegoen Zapateria 40ko udal lokaletatik. Xavier Jeregi espezialistak eta erlojugile belaunaldi oso bateko kideak proposatu zuen. Izan ere, udaleko erlojua Beteluko Juan Manuel Jeregik egin zuen eta datu hori garaian ohikoa zen moduan esferan grabatuta dago. Hala ere, agirietan ez dago udaletxeko fatxadan erlojua instalatu zen data zehatzaren aztarnarik, baina bai ordea, 16. mendetik aurrera, udalak ordua ematen ziela bizilagunei. Egungo erlojua 80. hamarkadan jarri zen, eta beste teknologia bat dauka. Asmakizun mekaniko elektrikoa da, zentral elektroniko batek bulkada elektrikoak sortzen ditu, eta bulkada horiek baldintzatzen dute orratzaren aldizkako mugimendua. Esfera margotua geroagokoa da 2011koa eta polimetrakilatroz dago egina. Eta gai aldatuz, jadanik hasi dira Runa Parkean 50 atrakzioko ferialekua instalatzeko lanak, eta zabalik egonen dira ekainaren 18tik uztailaren 3 bitarte. Iruñeko udalak baimena eman dio errukietxeari barraka eta kaseta horiek instalatzeko. Zeinak arratsaldeko ordutegia izanen baitute astelehenetik ostiralera eta goizez zein arratsaldez larunbat eta igandetan. 50 atrakzio horiek Sanferminetan instalatu ohi zirenen 160 dira. Murrizketa horrek COVID-19 pandemiaren ondoriozko prebentzio neurriekin zerikusia du. Horretaz gain, lehenengo sektoreko bizilagunek bakarrik aparkatzeko eremua bere horretan mantenduko da. Beraz, kotxea bertan uzten jarraitzen ahalko dute, feriaren muntaketak eta bilakaerak bizilagunei eragin gabe. Aurreikuspenen arabera, festak ospatzen direnean Iruñera etorri ohi diren atrakzio nagusiak instalatuko dira. Hala nola, noriak, hautetxokeko pistak, errusiar mendiak, itsasontziak, bikingoak eta bar. Haur zein familiei daude zuzenduta. Astelehenetik ostegunera, ferialekua 5-etatik 10etara irekita egonen da. Ostiraletan itxiera ordua gauerdira arte luzatzen da. Larunbatetan 12etatik ordubietara eta 5etatik gaueko 12etara irekiko da. Eta igandetan 12etatik ordubietara eta 5etatik 10etara.
Gainera, horretaz gain, Nafarroako parlamentuan egon gara langabeziari buruz galdezka. Bueno, langabezia bada lakra bate gure gizartean, ez zuzen ere gure bizi proiektuak aurrera ateratzeko nahita nahiezkoa denez, langabezia dagoenean, horiek aurrera ateratzeko ukazio bat dago, eta horregatik, guztiaregatik, Euskal Herria Bildu Nafarroan uste dugu lan duin baterako eskubidea daukagula hiritar guztiok, eta horregatik gaia aztertzerakoan puntu honetatik abiatu beharko ginatekela. Egia da, azkeneko hilabeteko datuak ez dira txarrak izan, ez zuzen ere, ematen duelako nola langabezi datuak atzeruntz egin duten, baina perspektibarekin ikusita agerikoa da nola prekarietate zabal bat dago lanaren inguruan, lan baldintzak eta lanaren edapena eta strukturazioa bide luze bat dauka, oraindik eskubide baten moduan jorratua izateko, eta jakina badaukagu lan erreforma bat Alderdi Popularrak bideratutakoa, nun lan baldintzak oso ahulak eta oso murriztutak uzten dituzte kapitalaren eske. Horregatik, guk uste dugu hausnarketa oso bat egin behar dugula honen inguruan, eta etorkizuneko erronka justizia soziala lortzearren da benetako strukturak sortzea, hain zuzen ere, lan baldintzak eta lanaren edapena eskubide baten moduan jorratua izateko. Bai, txanpon batean bezala, bi alde ezberdina daude, alde batetik alde baikorra eta beste aldetik ez ezkorra, baina ez hain baikorra. Egia esateko maiatzaren datuak oso onak izan dira langabeziaren kontra borrokatzeko, enplegua sortu delako, ia 3.500 langabe gutxiago daude, beste aldetik apirilarekin alderatuta 8% ia jaitsi da langabezia, eta urte hasi zenetik 2.600 langabetu gutxiago daude. Beraz datu honak, hala eta guztiz ere, Nafarroan badugu 38.000 langabe baino gehiago, ia 500, beraz kontrolpean jarraitu behar du gai hau larria delako. Egia esateko jaitsiera hori gehienetan eman den sektorea zerbitzuetan izan da, eta horretan ia erdia eman baita. Eta gero industrian, nekazaritzan eta eraikuntzan. Hala eta zago guztiz ere, aipatu dudan bezala, alde ezkorrak dira ere, gogoratu behar dugu pandemiak hor jarraitzen duela eta berak eragindako ziurgabetasuna beraz ere jarraitzen du, beraz ezin dugu zuziriak bota irera datu horiekin, baizik eta estuki jarraitu, baina bide horretatik egin batean jarraitzeko. Baina beste aldetik datu ez hain onak dira, zergatik sortu den enplegua hitz batean esan da kaskarra delako, kasu batzutan ez dira sortzen baldintza berenetan, baizik eta baldintza kaskarretan. Kalitateari gabeko enplegua kasu batzutan da, eta soldatak duinik gabe, beraz alde horretatik ere, keskatzeko modukoak ere. Beraz jarraitu behar du esaten nuen bezala estuki datu horiek beste motako neurriak ere hartzeko. Bai egia esateko esan dezakegu une honetan enplegua sortzen ari dela, aukera gehiago izaten dugu lan bat aukeratzeko, baina esaten dudan bezala kasu batzutan kalitateri gabeko lan bat eta soldata duinik gabe. Agerikoa da etorkizuna horrela jarraitzen badugu, oso txarra izango dela justiziarako eta hiritar guztientzarako. Hain zuzen ere egongo da eta areagotuko da elite dirudun bat egotea, eta gero eta jende gehien egongo da prekarietatean murgilduta. Azkeneko datuak horrela esate dute, pentsioen sistema ez da jasangarria, eta gainera jasotako pentsio pila ez dira duinak, finantzieroki nola instituzio publikoek zorpetutak dauden, agerikoa da beraien etorkizun finantzieroa eta
eta diru kudeaketaren inguruan oso beltza dela, eta baita ere lan baldintzak ikusten badugu, lan erreforma aldatzen ez bada, egoera eta prekarietatea bertan jarraituko dugu. Euskal Herria Bildu horri aurre egiteko hainbat ekimen planteatzen dugu, hain zuzen ere, etorkizuna benetan norabidez aldatzeko. Eta horretarako aldaketak behar dira. Aldaketak egon behar dira, eta sortu behar dira Nafarroako Parlamentua proposatu egin dugu, banku publiko bat eratzea, gogoratu behar dugu nola Nafarroako kutxa desagertarazi zuten, nola fiskalki baita ere gure estruktura propioak zehaztu behar ditugun, Europari begira nun enpresek eta ateratzen dituzten etekinak orain arte egiten duten fiskal aportazioa handitu behar dute, modu oso azpimarragarri batean, ez zuzen ere ez dutelakoz behar bezala aportatzen, eta baita ere agerikoa da nola instituzio publikoek beraien finanziazioa sostengatu behar duten politika redistributibo batean. Gaurko egoera ez da jasangarria, etorkizunera begira eta aldaketak behar dira. Eta aldaketa horiek laburbilduz bi arlotan, arlo ekonomiko eta finantzieroan izan beharko lirateke, eta baita ere gure lan eremu propioa zehazteko eskubide horretan gure marko propioa zehaztea lan baldintzen inguruan. Argi dago egoera kaskar honi, buelta eman behar zaio, sistema aldatzen. Egia da, zuk aipatu dituzun datuak horrela dira, kalitatea eskasa da, kasu batzutan, aipatu da bezala, mantentzen da zoritxarrez lan desberdintasuna, ez mantendu baizik eta areagotu egin da azken hilabetetan pandemiak eragindako krisia dela eta areagotu egin da azken hilabete hauetan, eta horren kontra borrokatu behar dugu. Egia da langabeziak bereziki jotzen duela epe luzeko langabetuen kontra, baita ere emakume, etorkinen eta prestakuntza gutxiago duen jendearekin. Zoritxarrez horrela da eta neurriak hartu behar dira horri buelta emateko. Eta beste aldetik ere, zuek aipatu zuen bezala, pentsioen kutxa batean usten ari da, gogoratu behar dugu alde horretatik, bere garaian Alderdi Popularrak hainbat aldiz erabili zuen, hartu zuen dirua kutxa horretatik, eta gero ez zuen diru hori bueltatu, inoiz ez bueltatu. Eta hartu zituen kopuruak ez ziren izan makala, baizik eta handiak, beraz ostulo bat sortu zen, eta horri ere buelta emateko behintzat saiakera bat egin behar da. Kontuan hartu behar dugu, gaur egungo soldatak krisiaren aurretik baino baxuagoa direla, beraz, kotizazioak ere baxuagoa dira. Eta honetan kutxa horretara sartzen dena, ateratzen dena, baina baxuagoa da. Horrexegatik ematen ari da ustapen hori, ezta? Neurriak zehatzak dira. Lehenik eta behin, ezin dugu banku pribatuen eskutan egon. Eta horregatik, instituzio publikoak behar dugu bitarteko publiko bat finantzieroki gure helburuak betearazteko. Eta horretarako nahi eta nahiezkoa da, eta hau da lehenengo neurria, banko publiko bat eratzea. Bigarrenik fiskalitatea. Instituzio publikoak, hain zuzen ere, berdintasuna bermatzen dutenak eta justizia soziala bermatzen dutenak indar eta muskulo gehiago behar dute, eta horretarako fiskalitatea aldatu behar da. Oraingo egiturek ez dute egiten aberatsak direnez, eta enpresen etekinak behar bezalako aportazioa egitea, eta hori guztia aldatu behar da, igo behar zaie, beraiei, dirudunei eta patrimonio handiak dituztenei beraien presio fiskala, hain zuzen ere errekurso horiekin banatzeko jendarte osoaren artean eta justizia soziala eta hiritar guztien kalitate eta lan baldintzak hobetzearren. Eta hirugarrenik baita ere, guk uste dugu autogobernuan eta gure erabakitze
eskubidean badatzala baita ere etorkizuna eta neurri hau proposatzen dugu, hau berri ikusi beharko lirateke gure marko juridiko politikoa, zuzen ere adibidez Next Generation bezalako errekurtsoak Europatik datozenak guk ez ditugu zuzenean kudeatzen, baizik eta Madrila joan behar dugu, Madrilak hartzen ditu eta beraiek banatzen dute, gu historikoki eskubidea daukagu, hazienda propia daukagu eta ekofinean eta instituzio publikoan elkarrizketa eta erlazio zuzena izateko eskubidea behar dugu izan, eta hau baita ere oso eragingarria izango litzateke neurri hau hartzea eta Nafarroak daukan nortasuna, duintasuna eta eskubide historikoak erabiltzea, hain zuzen ere, errekurtso horiek guztiak kudeatze aldera. Guk uste dugu ekoizpen sistema aldatu behar dela. Argi zegoen hainbaten aurta zegoela krisi hau baino lehen eta oso argi geratu da krisi honekin erabat agortuta geratu dela. Beraz, bultzatu behar dugu beste motako sistema bat, ingurumenaren errespetuan oinarrituta eta gure ekonomiaren eta gizartearen garapen jasangarria bermatuta. Horretarako hainbat neurri hartu behar dira. Zertarako bereziki enpresen lehiakortasuna bultzatzeko, behin-behikotasunarekin apurtzeko, hausteko, kalitatezko enplegua sortzeko eta laneko osasuna ere bultzatzeko ere azken datuak ere oso kezkagarriak izan direlako. Zein motakoak, adibidez, etengabeko formakuntza, talentua bultzatzea, gaitasun personalak ere bermatzea eta bultzatzea, garatzea, kasu batzutan digitalizazioa eta telelana horrela badokia bultzatzea ere, eta kasu berezi batzutan, adibidez epeluzeko langabetuaren kontra borrokatzeko edo emakumeak etorkinek pairatzen dutena horren kontra borrokatzeko, kasu batzutan diru laguntzak eta laguntza fiskalak mahai gainean jartzea. Euskal Herria Bildu Nafarroan eta nik uste dut euskatzale garen guztiok oso kezkatutak gaude euskararen inguruan eta nola Nafarroko gobernua prestatzen ari den dekretuak berriz ere euskara uzten aldu guzti zahul eta ez duen errespetatzen Nafarrok euskararekiko dauzkagun hizkuntz eskubideak. Hain zuzen ere, euskara izango da Nafarroko leku askoetan lan publiko bat eskuratze aldera inungo puntuaziorik emango duen hizkuntza bakarra. Hau da, bai lehendikan UPNek eramandako politika linguistikoa, baina baita ere orain alderdi sozialista buru duen gobernu honek aurrera pausoak eman beharrean atzera pausoak ematen ari dela ikusten ari gara, gobernu horri eskatzen diogu Euskal Herria Bildutik eta gogoratu behar dugu, osatuta dagoela Podemos geroa bai eta alderdi sozialistaren partetik, gobernuari eskatzen diogu atzera pausorik ez ematea eta aurrera pausoak ematea euskara normalizatzeko. Horetzu eta euskara da Nafarroa dauzkagun aberats kultural, linguistiko eta historiko esanguratsuena eta horregatik guztienagatik gure politika linguistika bideratu behar da hizkuntza indartzeko, gure hizkuntz propioa edatzeko eta ez orain arte UPNek egin duen modua eta orain Nafarroko gobernuak beraien edapena murrizteko eta hor nonbait kalte garria den zerbait izango baliz bezala izango duen trataera dekretuan barneratuta. Horregatik jasanezina da eta guk uste dugu kritika eta ekimen politiko sendo behar dugula izan euskararekiko dauzkagun eskubideak benetan defendatzeko. Gogoratu behar dut, gogoratu nahi dut, aste hontako osoko bilkurarako mozio bat aurkeztu dugula, Nafarroako gobernuari eskatzeko, eragin dezan, edo eragin dadin, estatuko gobernuaren aurrean, ongi dakigunez CaixaBank eta bankiak fusio bat egin dutela eta horrela bankotxe berri bat sortu dela. Beraz, fusio horrek izango duen eraginak ahalik eta txikienak izateko
eskatzen diogu bai itxiko diren bulegoetan, bai enpleguan eta bai zerga bilketan izango duen eragina ahalik eta txikiena izateko, horrexegatik aurkezten dugu mozio hori Nafarroako gobernuari eskatzeko, hain zuzen ere estatuko gobernuaren aurrean negoziatu dadin edo eragin dadin ahalik eta txikiena aipatu den bezala izateko. Orain, Iruñerriko mankomunitateko Bakarnea Txukaro dugu gurekin platoan. Kaixo, Bakarne? Kaixo. Aspaldiko? Bai, aspaldiko. Bueno, aurten zuekin egon du naiz eta hitz egin dut. Binon hemenez, baizik eta teledeian bidez. Eta nahiko aldatu, ikusi dut ondana. Azkenean platoan izateko aukera. Bai, pixkanaka, normaltasunera bueltatzen gehan. Eta ja halako gauzak eta halako harremana berreskuratzen dugu, ez? Eta bilabesetan eta zer moduz doa kontua? Bueno, pues esan beharra dago pixkanaka berreskuratzen nahi ere jendia, binon, galdu genuna asko izan duzala, ez? Eta batez ere galdu genuna izan duzan konfiantza. Jendiak konfiantzarik ez daka, beldurrez ibili da oain arte, eta guk behin eta berriro esan dugu, Europako ikerketen arabera, kutsatzeko arrisku handirik ez dagoela. Bado, bai, egia da, binon kalian bezala edo beste jardueretan bezala, ez? Binon alata guztiz ere, jendia beste ohitura batzuk hartu ditu, ibiltzen da, eta oso gauza ona da, oinez joaten da leku guztitara, eta oso gauza ona da, bizikletaz ere joaten da, binon okerrena da autoa berriro hartu dula, ez? Nahiago du bakarrikan bere autoan jun, bilabesan jendeekin jun baino. Eta konfiantza hori lortu behar dugu berriro ere. Berreskuratzen nahi geha, hori egia da. Kontuan hartu behar dugu iazko martxoan 180 jitsi zala erabilera, eta hori pasa bat da. Bino, nuain, pixkanaka, jendia bueltatzen nahi da. Guain, azken datuen arabera, bakagu 1.000 edo bezero, eta hori gauza ona da. Baikorrakea, binon, oaindikan bidea dakagu iteko, eta horretarako lan egiten nahi geha, ez? Neurri batzuk hartu ditugu konfiantza hori berriro lortzeko, bai, eta jarri ditugu QR batzuk bilabesetan, jendia ikusteko zen nolako neurri hartzen nahi gehan, hor zerrenda bat ateatzen da eta hor agertzen die hartutako neurriak. Gero aplikazio bat sortu dugu eta bertan jendia ikus dezake zenbat jende datorren urrengo bilabesan, beraiek erabakia hartzeko bai itxoiteko edo montatzeko, bere esku. Eta beste neurri batzuk ere, lasaitasun osoz bidaiatzeko eta bilabesan ibiltzeko ondo eta beldurri gabe. Eta aplikazio honen izena zein da? Bueno, da lehen zeona, da Infotuk horrekin lotuta dagoen aplikazioa, eta bertan dago guain, eta hortan agertzen da esan duguna, ez? Eta eske jendia askok esaten zuten jende gehiagitzeola. Eta hoi bakarrikan gertatzen zian bi momentu konkretutan. Eta, klaro, eske hoi da hora punta eta horren kontra ezin dugu deus egin. Bino, jakiten baldin badez, berzen bat jende izango dan, agian esaten dezu, ez dut hoi hartuko, baizik eta urrenkoa edo beste bat, zeakinik, ez? Eta horregatikan sortu dugu hau,
eta jendia konten dago, así que, a ber, pixkanaka. Orduan jendeak erabiltzen du, atalau begiratzen du eta kontsultatzen du. Bai, horretarako sortu dugu. Eta bai, bakigu jendia, eskertzen dula. Azken finean bere segurtasunagatik egin dugulako, ez? Eta batez ere, lehen esan dugun bezala, konfiantza sortzeko berriro ere. Berain, aipatu duzu ez, ohitura aldaketa bat eman bada, orain berriz lehengora itzultzea agian zaila izango da ez, behin ohitura hori finkatu bada. Oso zaila, eta hori ondo dakigu, zen, ja leheno ere gertatu zen halako zerbait, 2014an, ustet, izan duzala greba, eta horrekin jende asko juntzan, eta erabilera jitsi zen, ez? Eta berriro berreskuratzeko hori, junden urte arte izan duzan, ez? Bituzen bat urte, berriro lortzeko erabilera edo zifra horiek, ez? Bakigu hori gertatuko dela berriz, ja jitsi da asko, eta geho motel jungo da berriro, bera, binon, aber... Saiatuko zarete, ez? Azkartzen nola bait, asmatzen duzuen, nola? Aber, zen ez da bate erraxa, gauza bat da, zifra objektiboki nolakoa dian, eta jakitea zer gertatzen den, hor, berez nolakoa dian gauzak, eta beste bat, bakoitzak nola ikusten ditun gauza horiek, ez? Eta horren kontra eskezin dugu deus egin. Zuk uste baldin badezu zeo zer, nola jungo nahiz ni zuen kontra, ez? Eskezin izango, ez? Eta hor da, hori da konfiantzaren oinarria, ez? Zaila izango da, binon horretan gabiltza eta lan egiten egia, hori lortzeko. Eta hemen beldur gehien edo deskonfiantza gehien duten pertsonak, imaginatzen dute zagian helduagoak edo izango direla, ala ez du zertan? Ez pentsa, zen helduagoak, hartzen dituzte bilabesak normaltasun osoz nahi dutenian. Binon lan egin behar dutenek, eta hartzen dute bilabesa, lanera garaiz iristeko, ez? Eta normalian hori, puntako ordutegian izaten da, eta ordu horietan jendea unitz dabil hori egia da, eta listo. Eta kontuan hartu behar dugu ere bai, aforuak oraindik murriztuta daude eta dandan hori egia da, binon, naiz eta jende gutxi izan, edo ibili hor bilabesetan, bilabesak txikiak dira. Orduan, distantzia oso handirik ez die, ez? Ezin da, lekurik ez dago. Orduan, beti, sumatzen da, edo, beti dakago hori gauza hori, zenbat jende dagoen hemen, ez? Hori da sensazio bat. Eta horren kontra zer egin dezakegu, ez da jende haunitz, binon, leku txiki bai, binon, esan behar dugu, segurtasun osoz, ibiltzen gehala, eta gure esku dagoen neurri guztiak hartzen ditugula, eta segurua dala bidaiatzia, ez? Gainera, beste kanpaina bat ez, ere egin duzue saiatzeko bilabesetan isiltasuna mantentzen, horrela segurtasuna handitzeko, ez? Bai, jakiten dutenek, esaten dute aerosoleak edo edo hor gehatzen dirala birusa eta hoi, eta horregatikan komeniagarria dela isilik jutia, eta batez ere oiuka ez egitea, ez? Hori posible baldin bada hori errespetatzia, asko sobekio jungo geha guztiok, ez, bilabesetan, hoi kanpaina bat. Beti egongo dira ez, dena den beteko ez duten pertsonak, baina... Claro. Bino, atzo bertan hitz egin nuen beste kasetero batekin, eta berak esan zian, bakizu zer egin zuten Alemanian garai bartian derrigorrezkoa etzan musukoa. Eta jendia musukoa janzteko, jendiari esaten zioten ez jartzeko desodorantia, jendia jartzeko musukoa, ez? Guk ez dugu alakorik ingo, eta gaina ez dugu berrik. Binon, komeniagarria baldin bada, isili jutia, agian egingo dugu guztiok esfortzu txiki bat,
eta guztiona hobera gaina juten baldin magia, hobekio, ez. Bueno, zuek gomendioa egiten duzu, ez? Bai, ezin dugu behartu. Beharrezkoa da, hoi bai, musukoa eramatia, hoi bai, hoi derrigorrezkoa da. Eta hoi ezin da aldatu. Atzo bertan esan ziaten nola Dinamarkan, ja beharrezkoa etzala musukoa erabiltzia kalian, binon garraio publikotan bai. Bueno, pues hemen... Espazio itxi bat ez? Hoxe, hemen alaxe jarrituko dugu egiten, eta garraio publikotan beharrezkoa da, bai taksitan, bai bilabesetan ere. Eta gazoren bat egoten da honekin? Hasieran bai, binoan ja, jendia ja baki zer dagon eta zer egin behar dugun, ez? Eta, bueno, arduratsua da, zerakenek, ez? Ja, jakina, guztio dakigu zer egin behar dugun. Eta onartu dugu, hombre, biharko, ez? Osea, beste remediorik ez dugu izan du. Eta ja arazorik ez dago, hildortan ez. Bueno, hobe eskerrak ez? Bueno, eske normaltasun osoz ja hartzen dugu, ez, alako goza zen, ja bakigu, egin behar dugula, takitxo, ez? Así que, bueno, ya está, musukoa, takitxo, bai. Eta, bueno, azken aldian ez, ere, pixkat polemika sortu zen komun batzuen inguruan, ez? Nola, bilabesetako txoferrek erabiltzen zituzten zenbait komun kendu dituzten, ala zer gertatu da horrekin? Bai, bueno, pandemian zalata tabernak itxi zituzten guztiak, eta ja komunarik etzeon. Horregatikan, bueno, pues TCC, hoi da, bueno, pues bilabesan, garraio publikoaren enpresa arduraduna, bueno, pues jarri zituzten komun batzuk behin-behinikoak. Eta, claro, guain ja, estado de alarma ja indarrean ez dago. Orduan horregatikan, bueno, pues kendu zituzten horietako 6 jarri zituzten, eta horietako 4 kendu zituzten. Eta, claro, pues hoi, bueno, guztiok geratu ginen pixkat harritua, zen, guain dikan txoferrek behar zuten, eta batez neskek, ez, edo Andrek. Eta, bueno, pues, jazta, jarriko dituzte berriro, eta eskeman komunitatentzako oso importantia izan duzan, zen ja, bueno, lizitazioa atera behar izan zuen junden urtean, binon pandemia zanta, pues ezin izan zen. Binon ja pliegoan agertzen zen, ja jarri beharako genukela guztiok, zera, pues, komun horiek, binon betirako ja. Binon, oaindikan, bueno, pues ezin izan da. Oain jarriko die berriro, faltatzianak, eta, bueno, lan egingo dugu ja mantentzeko, horretarako lan egiten egia udalerrikekin ere, zen beraiek udalek eman behar dute baimena, eta, bueno, horretan gabiltza guztiok, eta, bueno, hemendik oso gutxira berriro izan du die jarrita, eta, bueno, jazta. Orduan helburua da ez, hauek betirako mantentzea. Bai, zen berraskoa dira. Eta bai, jarriko die berriro. Beharrezkoak dira, baina pandemia baino lehenago ez ziren. Eske, bitu, pandemia honek gauza oso txarrak ekarritu, hoi egila da, binon beste batzuk onak diana ere bai. Eta hoi kontuan hartu behar dugu. Eta onak diana, jolin, mantendu behar die, ez? Ja ikusi dugu onak diana. Eta bai, adibidez, hoi izango da, geratuko da gauza bat. Orduan ez, txoferrek egin dituzten kexak eta barrek, nolabait emaitza izan dute, esan dezakegu? Bai, bueno, alde batetikan hoi eta beste aldetikan, bueno, pues eske guk ere beharrezkoa zala ikusten genuen. Eta, bueno, pues guztio ja hitz egiten baldin badegu eta modu honean dandana konpontzen da, ez? Eta holaxe gertatu da, eta jazta, arazorik ez dago, hoixe, bai. Modu honean hartu dugu guztiok, eta jazta. Primaren orduan. Orduan, oraingo erronka ez, hori, konfiantza hori, erabiltzaileen konfiantza hori berreskuratzea. Hoixe, eta lortuko dugu, pixkanaka berreskuratzen nahi, eta nik uste, claro, egoera ere aldatzen nahi da, hori kontuan hartu behar dugu, zen, bueno, kaleko egoera ez da urrian geneukan bezalakoa, ez? Eta hori biztan dago, txertaketa, egualdi hona dago, eta, bueno, jonden urtean ere, egualdi honarekin, askoz lasaiago ibili ginean, ez? Aurten gauza bera gertatuko da, txertaketa, da oinarrizkoa eta hori oso importantia da guetzako eta konfiantza lortzeko ere bai.
Eta, bueno, pues egoera aldatzen baldin bada, jendia ere aldatuko da. Eta jendiaren jarrera aldatuko da, ez? Así que, bueno, nik uste... Baikorrak, orduan. Bai, bueno, eske ikusten da, ez? Bai, somatzen da, Hoixe, eta ja konfiantza hori, ja pixkanaka berreskuratzen nahi gea, jendia bueltatzen nahi da, eta eske gaina, hiribarna ibiltzia kotxe batekin, eske rollo hutsa da, eta, bueno, eta hoberena da, pues, garraio publikoak, ez? Eta, bueno, pues, pixkanaka lortzen nahi gea. Primera, ez dakitez, zerbait faltatu izan zaigun, aipatzeko gai hauen inguruan? Bueno, pues, esan duguna, ez? Pues, oso segurua dela bidaiatzia, eta, bueno, pues, normaltasun eta lasaitasun oso egin behar dugula. Orduan hemen utziko dugu, gaurkoz? Bai. Eta beste batean etorriko zara datuak hobetu diren eta jendeak berreskuratu duen galdutako konfiantza hori. Seguro. Mila esker Bakarne. Zuei. Eta beste bat arte. Bai. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker hor egoteagatik eta asteburu ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.